iraganera joateko prestu? Prestu eta estu, Estu. Bai. Izan ere, gaurkoan pizkatxo bate estu ibiliko gara, historiotxoak utxuneren bat edo beste badauka. Kondaira honek arrakala eta zulo asko ditu. Bueno, izan ere, zelitzateke munduaz, zulorik gabe. 20. mendearen hasieran gaude. 20. mende hasieran, euria egitetu itzel, 1911an, Edo? Unibertso Bengoetxea Martin jaio da Izpasterren. 1912an Edo? Mundo Bengoetxea Martin jaio da Izpasterren. Zaitik ez nabe hau dana Izpasterren kontaten, ba? Ojo. Haren aita, Juan Manuel Valentin Bengoetxea bedarukoa zen. Bedaru independientea zenekoa. 1858koa. Txotxo. Independentzia, txo! Ez, txotxo. Gehiagi txotxoitetzu. Ez. Txotxo ez izen ez. Ezagutzen genuen nien. Bueno, ezagutu. Txotxo deritzena da, bai mundu eta unibertsoaren aita. Eta Ezekiela Martín Esteban haien ama. Mundo eta unibertsoren ama. Movida guztionen protagonistak. Movida latza. Latza. Sekondairak dio, mundo eta unibertso ume zirela hil egin zirela. Eta Txotxo, Juan Manuelek, alegia haren aitak, hilkutzak eskuz egin zituela. Hori gutxi ez, eta gurdi batean, bi umeen hilkutsak eraman zituen herri osoan zehar, kanpo santuraino. Beraz lagunok, egin dezagun Juan Manuel bezala, gurdiaren atzetik joan gaitezen, herria zeharkatzen eta harriak zapaltzen. Nor zen, nolakoa zen, nola, Nor. Zaten dute oso gaiztoa zela. Bai, oso gaiztoa. Ateoa zen, asko edaten zuen, eta batzutan violento jartzen zen. Hain gaiztoa izateko ezaugarriak ez dakin dizai. Bueno, eta umeak ez zituen bataiatu ere. Bueno, eta hori gutxi balitz, erentzian jasotako Sarakondegi baserrian, kabareta sortu zuen. Bueno! Montatu. Juan Manuel Txotxo un referente, baserrian kabareta montatu, ala? Bueno, a ver. Sasoi hartan kabareta prostibuloa zen. Juan Manuel. Gizon ona, Ezekiela emaztea zaintzen zuen. Ondo. Umeak, mundu eta unibertso ere zaintzen zituen. Ondo. Eskolara eramaten zituen. Juan Manuel, zintzo demonio. Lagunak etxera gonbidatzen zituen. Ia normala hori da nokengo genuke, baserri kabareta ukinda lagun guztiak gonbidatuko nituzke. Lagunak, kondaira ilun honetan, argi pizka bat jartzen saiatuko gara gaur, Bai, saiatuko gara. Argia pizten, argia jartzen, historia honen zubia eraikitzen, utxuneak betetzen, zuloak betetzen. Hori da, gaurkoan mundo eta unibertsoren museo bizia ezagutu eta eraikiko dugu. Beraz, ietarrok, bedarutarrok, natxitutarrok. Eta beste. Prest zaudete, bidean aurrera jarraitzeko gurdiaren atzetik. Segi, zuen bihotzeko ateak eta zuloak irekitzen. Guazen. Itzulera.
Unibertsoa bezala, materian beltzez zinguratuta zegoen herria, ahoz-hau zabaldutako kondaira. Eta materia hori betetzeko saiakera bakoitza mundu oso bat zen. Mundu eta unibertsoaren historioa erantzunik ez duten galderez josita dago. Mundua hitz batean kabitzen da. Unibertsoa hitz batean kabitzen da. Baina hitzak ez dira hitz bakarrean kabitzen. Hitza eskuaren mugimendu txiki baten modukoa. Saiatzen zara ahoskatu ahala hitz bat eskuarekin harrapatzen. Baina ihes egiten dizu berea. Munduen arteko espazioa beteko dugu orain ere pasioz, mugimenduan eta dantzan. Jarraian entzuten hasiko garen. Kanta honek irauten duen bitartean, dantza egingo du.